zelan doa zuko eguna? Egunon, momentuz oso valorazio positiboa, lehenu egunekoa eta, hurreko egunei begira, espero du bardina izatea. Egunon! Galdera dago guzuentzako. Bai. Zeran ikusi zenuten atzo gaueko gau paseroen perfilak eta ze aurpegi eta... Politak. Bai? Bai, zoriontsuak. Egun ja garritu gabe. Atzo garritu gabe. Eta Gaur bai. bai. Behar espatzen. Daramate zeitatik jaten Xavier Lete gainera. Bueno, esnatzeko, perfecto. Perfecto. Ados kamiseta berdinetu zutako jundu berdin izango. Zapatuan, altxasu. Igual. Bai, da beste lagun bateren mutil batera olaxea dator, bezala. Conjunto, Bai, pentsauta. Bai, behar duzea, eta morina, baina, Hemen gaude Gunairekin, bera Aintzinako kidea da eta G7 plataforman ibiltzen da. Konta eguzu pixka bat G7 zer den eta zer suposatzen duen orokorrean. Beraz, G7 da munduko 7 superpotentziak biltzen dituen sasi gailur bat. Hor bilduko dira beraz munduak kudeatzen dituzten estatu buruak eta horien aliatuak eta diplomazian ibiltzen diren pertsona batzuk. Finean, aurtengo G7aren helburuak haiek diotenez dira munduan diren ezberdintasun politiko, sozial eta kulturalak baztertzea eta hauei aterabideak atzematea. Eta beraz G7 aurten miarritzen Euskal Herrian, gure herrian. Beraz, ze suposatzen duen, azken finean izango da gure herriarentzako berriz ere sekulako eskubide murrizketa bat. Eskubide murrizketa manifarako debekuak izango direlako, gure herria, gure nazioa berriz ere zapaldua izango delako, Frantziara datoz munduko superpotentziaren ordezkariak. Eta beraz, guri tokatzen zaigu Euskal Herri bezala antolatzea, erantzun bat ematea. Eta guk erakutsi behar diogu munduari Euskal Herrian badugula beste zerbait, badugula justuki gure baitan beste mundu bat. Eta G7 kontra egin aparte, guk gure araikitzera goazela adierazi nahi dugu. Honen aurrean plataforma bat osatu duzue, eta zer nolako erantzuna prestatzen ari zarete? Beraz, plataforma osatu dugu duela orain 10 bat hilabete. Plataformaren helburua azken finean zen biltzea albezain bat eragile politiko, sozial, kultural. Horien burua Euskal Herriko aktore bezala kontsiratzen dituztenak. Eta lehen egan bezala, G7 aurre egin aparte ere bai, beste mundu bat eraikitzeko apostua egiten duten eragileak barne biltzen ditu plataforma horrek. Eta beraz gure hainbat bilkura, hainbat lanketa eraman ondotik, adostu dugu olako 3 eguneko edo aste bateko kontragailur bat. Izango itzatekena, kontragailurra hasiera batean hitzaldi ziklo batekin, 3 egunez. Hor, Euskal Herrian ditugun alternatiba ezberdinak azaluko genituzke. Trailer batzuekin, hitzaldi, konferentzia bidez. Eta bestalde, ideia bat G7 horri aurre egitea, ditugun tresnekin, ditugun baliabideekin. Eta beraz, ongi adieraztea mundu horri eta komunikabide guztiei, guk ez dugula bat egiten horiek proposatzen duten munduarekin. Eta horni aurre egiteko antolakuntzan ibiliko girela Euskal Herri bezala eta Euskal Herriko aktoreak bezala. Brasil!
Hemen porrotxekin gaude, Arraibi gunean, berak umetxoekin edo basikalmente bulkadatxoekin egiten duen ez lan, zelan ikuste ditugu bulkadatxoak? Bulkadatxoak ikuste ditut alaitxu eta kementxu. Ni ere aurra izan nintzen, gaztea izan nintzen. Fase polita, fase bonito, fase interesante nago orain, eta oso interesantea datorkit ere. Eta bizitzaren fase guztia dira importanteak, beharrezkoak. Deon artean egiten dugu herri bat, elkarrekin hausnartuz, eztabaidatuz eta erabakiz. Eta topagune hau gune ederra da horretarako, hausnartzeko, eztabaidatzeko, erabakitzeko, hildo eta amets berriak martxan jartzeko. Orduan pozi dago Jose Mari eta pozi dago Porrotxere hemen. Eta gaur egungo gazteak ikusten ditut bihotzetik, burutik eta ekintzatik oso osasuntsu, emozionalki, adimenez, fuerte, humore handiarekin eta Euskal Herria, Euskal Herri bihurtzeko indar guztiarekin. Guara Punch Recordsenak, guara kolektibo bat musika jamaikanoa maite duguna, eta nahi duguna da musika hori behingoz, benetako ska eta benetako reggae bat Jamaikan sustraia duna, euskaraz egite, hori da gure ametxe. Zeta edo horreza Alde segean bezala sentitzera marinito bat hartzen. Eguerdion santutxu, emango dizkidazu 10 topa mesedez. Supergozo dago, flipas. Galdera azkar bat, ze momentutan garbitzen duzu kortzak, juerra amaitzean? Kanbinendara iritsi aurretik, behin gozaldu ostean... Ez dut garbitzen, zuzenean. Hola! Egon zara Arnaldotegiren tertulian edo mitinean edo? Bai. Eta ze uste duzu esaten duela gehiago, azken finean edo nola baitere? Ena fija. Nor da gor? Kaixo, zemuz, ondo? Bai, oso ondo. Hemen egin duzuelo? Ez. Ez zarete? Hemen ez, kanpalekuan bai. Arrazoi, kanpalekuan bai, ezta? Eta dutxatu zarete gaur goizen? Bai. Eta zemuz urotza? Hotza. Kuadrilla, gaur Lemoako bigarren eguna dugu eta proposamen ezberdin batekin entorri gara. Beraz, guazen? Prest zaude gurekin frogatxo bat egiteko? Zaila da. Erreza, behar dituzu bilagun, bai? Orduan, minutu baten bilagun. Bale. Egin marko zuen froga txiki bat, bai? Badakizue aldaketa bat egingo dut, badakizue piramide on bat egiten? Perdun, eta ite bau, ez dago en plan... Sarioa dago, bai, sarioa dago. 3 segundo, bai? 1, 2, 3... Bale! Bat sartu behar dira. Sartu, eta zuek alboetara, saldo. Hori da, orain, kanpora berriro, eta zu berrira. Hori da, eta gero zu berrira. Bale, hori koordinatuta. Perfecto! Oso nolezkak, bueno, epa! Zuk badakizu erren tuerkina? Zozer bai. Zozer bai, entzuna bai. Ez dakit egin. Bale, topatuko dugu zure aurkaria. Bai. Eta, bueno, saiatuko gara berak ere ez dezala jakin oso ondo. Bai. Eta orduan, tuerkin txapeketa bat, bai? Desastre gaten biogula orduan. Bueno, baina zuen arteko desastrea. 3, 2, 1, ja! Zuzara, Josu, danongoa, Zumaiarra. Da, Iune sopelakoa. Bale, ia sopela eta Zumaia nola ulertzen diren joko honetarako, bai? Bat egon beharko da zutik, eta bestea beren borrean jarri eta buelta osoa eman.
Zenbat pertsona uste duzu sartzen zaretela banku horretan lurra ukitu gabe. Hemen gaude Lur Erneiko bozeramailea eta Aitor Aitzinako bozeramailea. Zerk egiten du berezi aurtengo topagunea? Bueno, egia da aurtengo ikasturtean bulkada berrien garaia da dinamika martxan jarri genuela eta hau dela pixka bat horren guztiaren amaiera, ez? Ikasturtean jaso dugun guztiaren amaiera, askatasun bulkadak independentzia da, ez? Ja, aurrera begira jartzeko denboran gaude edo garaian gaude, ezta? Bueno, ikasturteak eman du askorako, eman du belaunaldi desberdinekin harremana egiteko, eman du herrietan ere ez, sare horiek josteko eta igual moztuta zeuden batzuk berriz ere elkartzeko, eman du asko ikasteko iraganetik, baina baita ere ikasteko edo eztabaidatzeko norantz joan behar dugun edo joan nahi dugun. Milaka eta milaka gazte gaude hemen Lemoan, sortzaileen plazatik gunean dira, hitzaldietatik herriko beste guneetara, herri hau biziarazten, kulturatik, egitarau politikotik, bulkada berriak sortzen hemen, konspiratzen, hausnartzen eta gazte topagunetan egin hori den guzia, baina belaunaldi berri batekin kasu honetan. Bihar, etzi, edo, astelenean etxera bueltatzen garenean bakoitza badoala bere herrira, bere auzora, bere eskualdera eta borrokara, ez? Eta orain erronka pila bat ditugula gazte moduan, bai Ernaik eta bai Aitzinak, gainera elkarlanean dinamika desberdinak aurrera eramateko ere intentzioa badugu eta aurretik ere baditugu hilabete oso potenteak Euskal Herrian gauza asko gertatuko direlako, ez? Eta hori da gure intentzioa, gazteria lehen lerrora eramatea eta euskal gazteria izatea, lehen lerro horietan borroka desberdinetan lehertuko den beste subjektu bat.